ongi etorri Hot Wheels kotxe txapelketara. Lehenengo kotxea, Zurepa, Urkatauka, Sueda, Kibi, Rupi, Maku, Tupi, Pastfi. Inagan lehiatuko dira, eta bi karrera egingo dituzte, eta irabazten duena hurrengo fastera pasako da, eta azkenean garaile bat egongo da. Karrera puntuaketa. Lehenengo kasillan erotzen badira, 100 puntu. Bigarren kasillan erotzen badira, 200. Saltatzen badu, 50 puntu. Ibilbide osoa, pero kasil batean eta gero saltatzen badu, 20 puntu. Eta gelditzen bada, errepidean, 25 puntu, eta irautzen bada, 0 puntu. Karrera! Puntu! Espera. Puntu! Bigarren kotxea Urkatauka! 0. Karen bigarren karrera! Berrogeita puntu! Markagailua horrela geratu da. Zurepa, 200 puntu, Urkatauka 50. Hurrengo fasera, Zurepa pasada. Hirugarren karrera, hirugarren kotxea Insuera. Eman ba! 0. Beraren bigarren txanda. 200 puntu! Ibiren lehenengo karrera. Eman! Kibiren bigarren karrera. Beste 50. Bigarren txanda honetan, Insuera kotxea izan da garaile 200 punturekin. Eta hurrengo fasera pasa. Bosgarren karrera, Rupi kotxearekin. Eman! 0. Rupiren bigarren karrera. Eman! 50 puntu! Makuin kotxe beltzaren txanda orain. Eman ba! 200 puntu! Nien bigarren karrera. Eta... 200 puntu! Guztira 200 puntu errekorra momentu! Rupi, 50 puntu, eta Makuinek 200 puntu gehiena. Hurrengo fasera, pasada Makuin. Ken blokeko lehenengo kotxea, Entupi kotxe berdea. Eman ba, lehenengo karrera! 50 puntu! Eta bigarren karrera, ea. Beste 50. Azkeneko kotxea, Arrain Azkarra. Fastfish. Berroita marku. Fastfishten azken karrera. Eman! Bidean geratu da beraz, 25 puntu. Markailuan, irabazlea, Entupi! 100 punturekin. Final erdietan gaude eta lehenengo karrera hasteko prest. Zurepa kotxea. Eman! Erdibidean geratu da, 25 puntu. Zureparen bigarren karrera hastera doa. Orain bai. 100 puntu! Final erdietako bigarren kotxea. Hastera doa. Errepidetik irten eta 0 puntu. Insueraren bigarren karrera. Eman! Kanpora beraz 50 puntu. Final erdietako lehenengo garaia. Zurepa kotxea 125 punturekin. Badugu lehenengo finalista. Final erdietako hirugarren kotxea, Makuin, eman! Ona, 200 puntu! Makuin beltzaren bigarren txanda, eman! Eta beste 200 puntu! Final erdietako azken kotxea Entupi berdea, eman! Pasatu da, 50 puntu! Entupiren azken txanda, baina ja ez dauka zereginik, eman!
Eta pasatu da beste berroita. Bigarren finalerdia jokatuta gero badegu bigarren finalista, McQueen kotxe beltza 200 punturekin. Itxira final handia zeinek irabaziko. Zurepak edo McQueen. Haude finaleko lehenengo karreran Zurepak kotxe berdea daukagu ibilbidea prest. Eta hasiko da berehala, eman! Biderdian geratu zaigu. 25 puntu. Zurepak kotxearen finaleko bigarren karrera, eman! Oraingoan bai pasadu eta 200 puntu! Orain, hortxe McQueen kotxe beltza, finalista favoritoa, puntu gehienak lortu dituenak orain arte, jarraituko alditu lortzen, prest, eman! Badoa eta 200 puntu! Finalean gaude, hortxe prest, McQueen kotxe beltza, favoritoa da, orain arte puntu gehienak, baina zenbat puntu baino gehiago lortu behar ditu, irabazle izateko? 25 baino gehiago. Ea lortzen dituen, lortuz gero, bera izango da txapelduna. Prest, eta eman! Pasatu da beraz, 50 puntu! Finaleko markagailu azkenean, justu xamar ibili dira, baina badaukagu garaia. Zurepak kotxea 225 puntu, eta McQueen kotxe beltza 250 beraz. Aurtengo Hot Wheels kotxe txapelketaren garaia, McQueen kotxe beltza!